Bueno. Ahora, Acho. Es que Tinder. Has perdido chamarra, neón. Bueno, va, a ver, interneten se osertan así con esta. Test bat egin nuen, interneten nere benetako nortasuna jakiteko, ¿es? Eta emaitza izan zan, eldutasun falta izugarria. Peter Pan sindromea duzu. A ver, Peter Pan osteoporosiakin izan da. Baina, bueno, nei posta jola. Nik zea, selfie bat egin nunez, eta zean jarri nun. Instagramen eta Facebooken. Hashtag very happy, hashtag very young, hashtag Peter Pan. Eta eman nion, me gusta. Eta hortik aurreako guztiak, me entristece, me preocupa. Ala por ahí, hombre, inbiri zikina, favorez. Daña, ez da nere errua. A ver, o sea, nola ezten, ba, eldutasun falta izango. A ver, etxe santu honetan, urtero, bi eta bat eleza jarrepikatzen dute. Euske, nik automatikoki pentsatzen dut, ba, hogeita zazpi urte ditu dala. Eta Joselon txota idoiakin bezala, ba, pixukidekin bizila izela. Euske, ez diat erresa jartzen. Euske, ez diat erresa jartzen. Hombre, gila da. Gero jendiare, zeak aleti, ze ondo zauden. Ui, igual zaude. A ver, bai, baki, tamen bizimur puzka ditut. Bai, baki. Baina hauek dia malaletxiagatik. Honek ez dute adinakin zerrikusirik, favorez. Anega, barain gaztelu mendi. Berroita mazazpi urte. Emakume zeri ja naiz. Arduratxua, nik hauzak aintzat hartzen ditut. Gara, lau eundara mate, ensaiatzen, buru belarri. Zertako? TikTok bat egiteko. Bueno, vale, ez zaitateatzen. Gero hortxe jasoko ditu, de bai, me preocupa, me entristece. Ara, nik, entzun behar ditu danak. Ara, haizu baino, a ber, ane, baino, zuri... A ber, ez alde zu pentsatu inoiz, ba, burua bere lekun jartzea eta amaizatea, bai, pentsatu, bai, baina igual behan du xamar, Burua zendatzeko esan nahi dut, Bueno, amaizateko igual de bai. Nei etzitzaidan, arroza pasatu, Ez. Nik arroza jan inoen. Ez que. Zertzian parrandak? Bai, parrandak, ez. Bueno, zertzian parrandak. Oita osturtekin, iunero ibiltzen gina, hortxe, dantzan, perreatzen, venga. Hortxe, venga. Bai, hola. Eta urrengo egunen, ze, dutxa bat hartu, eta goizeko zortzitan, presko lanera. Berrogeikin, hortxe, igual, biharri atuko geha, azte azkena, igual, azte bukaira nobe, baina, bueno, azte bukaira ne, venga, hortxe, dana eman da, venga. Jo, urrengo unen, ze agujetak. Baina, bueno, aspirina pare bat hartu, azukriakin, eta ala, venga, martxa, lanea. Berroita magoztu urtetik gora, ja. A ber, kintako bazkaia. Urrengo hilabetean ingo dugu, igual utzi, udaberriako utzi. Baina alare, antxe, venga, tal, venga. Ziatika kinta, hombre. Ez un hortzea, ez un hola zenun izena. Ni Jose Manuel, mendiguren. Ez que lehen plekiloa zenun. Baina, bueno, hortxe, ala, Jose Manuelekin. Perreatzen, ala. Zini, kalimotxo bat eskatukoet. Hane, zeo zer nahizu, bai, espidifen bat eskatukoet. Baloi kopa batian. Gail askokin eta zeakin, eta limoiakin. Ai, ama. Etxe iristeako, Jesus, ba, ozea, ziatika, lumbalgia, kontraktura. Ara, urrengunean ezin joetik jeiki. Azte bete, rekuperatzeko. Eta hoi bakarrik ez.
Oita, o sea, ibuprofeno caja oso bat, XXL, oire. Baina, zin behar deua, zin behar det. Etxe zuloan gelditu, asper-asperinda, zera, katu zinguratuta, hortxe, zera, Telecinco ikusten. Ba, nien hau prest, hombre, nien hau prest, hombre. Aina nahi hola, gazte artean egoteak eta nahi martxe baten dit. Ez que kriston txute baten dit. Ze Peter Pan, Peter Pan. Peter Pan, Peter Pan, zati Peter Pan. Azken bolaran, hogeita bosturteko bi mutil katxarroken ibiltzen aizelako batetik bestea. Ze Peter Pan, hoi ez da Peter Pan. Hoi inbirizik ina da. Esan dizuet, ni emakume heldua naiz, zer ila, eta ez zait gehiagin falta jubilatzeko, urte gutxi batzu. Eta nire planak ditut. Ni jubilatu, eta ba noa Italiara. Erasmus beka batekin. Bueno, a ber, igual ez diateu, txiko. Covidagatik, esaten dut. Baina, gauzakola oso oker jartzen badia, eta berriz etxian konfinatzen bagaituzte, ba nik nire plan bea ere badaukat, eh? Niko txe daukat, Peter Panen pijama, eh? Ja, nere maila berde horieko lagaxta, gaxta inda. Ne kamixeta gorri jau, lagoxo, goxua, kampanina eta guzti. Erriki pasa behar dut. Karaokeak egiten da, eh? Kampanilak inda, venga, venga, toma karaoke, venga, zera, Camilo Sesto, resistir. Ai, ama. Baina, baki ze, zer kemateiten pena hundila? Ez zine ganein. Baina, bueno, igual, gin tonik pare bat hartu eta pare bat zentimetro lurretik altxatzen dira. Asi que, ni hortan ibiliko naiz. Baina!